Bueno, jolasaren txandaldu da. Beraz, Heldu da. bai, kimetzortik dago ja prestatzen. Kimetzortik dabil? Bai. Horti dabil. Kaixo, kaixo, nire kalasker maiteak. Zer non zabete, maiteak? Oh. Puxikak bueltan dira kalaskan. Oh. Puxikak airean dauden bitartean, pelotatxo hauek kutxan sartu beharko dituzue. Lehenengoak lehiatzen izango dira Anepe eta Asier, eta bigarrengoak Naia eta Aritz. Beraz, kalaskers versus Zukena. Zuek pres balima zaudete. Eta etxean ere pres balima daude, guazen jolastera. 3, 2, 1, guazen! Bueno, gogoratu behar duzue, egloboak ezin duela lurra ukitu eta pelota guztia gainera joaten ari zaizkizue, beraz. Hemen Asier toperari da, pelota pila bat sartu ditu dagoeneko. Ane! Bueno, bere dantzari doaiak aprobetxatzen ari da. Asier, gogoratu. A ber, pelota guztia joaten ari zaizkizu. Ane, venga, estiratu pixka bat, gezurra dirudi dantzaria zarela. Asier egurra ematen ari zaizkizu, Pelota gutxi geratzen dira. Gogoratu, globoak ezin du lurra ikutu. Eta demora maitzen ari da, bost. Lurra ikutu du. Hain ondo aguantatuta nola. Azkenengo momentuan. Sentitzen dutane baina esan beharra daukat. Zelan. Kaleratuta zaudela. Monen bestez, Asier irabazlea zorionak. Oso ondo jokatu biok. 3, 2, 1, joatzen! Globak koraino bat arditzen Naia. Aritz urrutira joaten ari zaizu globoa eta arrisko ikusten dut bitartean Naia horrari da topera. Oso estrategia hona, Naia. Aritzek gehiago dauzka, esan behar dut. Beraz, Naia, mugitu pixka bat. Beraz, galdu egingo duzu. Egia da Aritz asko mugitzen ari dela globoa, Eta zu nahiko finko zaude hor, baina... Bueno, ondari zarete bialdurera iristea ardoaz. Eta 5, 4, 3, 2... Egia da hemen ere, nahiko antzeko daudela, esango nuke, Aritz, zurean pelota geixiago dagoela. Baina, Aneperi lobo alurrera joan zaio, eta zuri ere bai. Beraz, oraingo honetan ere, Naiari eman beharko diot garaipena, Zukena sua ematera etorri da kalaskara. Oso ondo jolastua, Oso ondo jolastua, zorionak ez musu erraldoi bat, eta beste bat arte. Agur!